eta sufrimenduan gehiegi luzatu den gatazka egoera atzean utzi, eta denen artean bake egoera justu bat eraikitzeko aukera berriak zabalik dira Euskal Herrian. Gatazkaren ondorioak askotarikoak dira, eta denek behar dute konponduak izan. Zentzu honetan, eta konponbidearen aurrera egiteko, gatazkaren ondorioz preso eta erbestean dauden herritarren egoera, arreta jartzea beharrezkoa izango da. Isidro Garalde, Mamarru, herritarra, Euskal Herritik 100 kilometrora sakabanatuta dago. Eta honek, ondorio larriak dakartza, bai preso eta bai hauen senideentzat. Lehen urrats bezala, beharrezkoa ikusten dugu presoei dagozkion oinarrizko giza eskubideak errespetatuak izatea. Aldarrikapen hauei bultzada bat eman, eta bide honetan, Frantziar nahi Espainiar gobernuei urratsak eskatzeko. Euskal presoak Euskal Herriratzea. Gaxotasun larriak dituzten presoak libre ustea. Espetxe zigorren luzatzearekin amaitu eta defekto bizi osorako espetxe zigorra suposatzen duten neurrien derogazioa.